Kaixo, ongietorri jakindunera. Gaurko bideoan, ekuazio lineal sistemen bidez problemak zelan ebazten diren ikusiko dugu. Beti bezala, lehenengo urratsa, enuntziatua ondo irakurtzea da, enuntziatuaren zentzu orokorra ulertzeko. Ondoren, datuak eta ezezagunak identifikatu eta zehaztuko ditugu eta haien arteko erlazioak ekuazioen bidez edo berdintzen bidez adieraziko ditugu. Hori egin ondoren, ekuazio sistema bat lortuko dugu. Ekuazio sistema hori ebatzi eta lortzen ditugun soluzioak enuntziatuaren arabera interpretatuko ditugu. Zer dio gure gaurko problema? Zuku fabrika batean bi zuku mota nahasi dituzte. Bata litroa 50 zentimokoa eta bestea litroa 80 zentimokoa. Zenbat zuku litro nahasi behar dira mota bakoitzetik guztira 85,50 euro balioko duten 120 litro zuku lortzeko? Bueno, galderan aurkitzen ditugu ja ezezagunak, ezta? Zenbat zuku litro nahasi behar dira mota bakoitzetik. Hau da, alde batetik, isa A motaren litro kopurua izango da eta Y-koa B motaren litro kopurua, bai? Litro kopurua. A motaren litro kopurua, isa, esan dugu. B litro kopurua, Y-koa, bai? Gero bezalde batetik, nahasketa bat daukagu, ezta? Nahasketa hori, bi kantitate hauek batzerakoan lortzen dugu, ezta? Eta horren emaitza 120 litro dira. Beraz, datu hauengatik atera dezakegu lehenengo ekuazioa. Isa gehi Y-koa berdin 120. Beste alde batetik zeratu ditugu. A motako litroa 50 zentimo balio duela, bai? Hau da 0,5 euro. Litro bat 0,5 euro balio badu, isa litro zenbat balioko du? 0,5 bider litro kopurua, ez ba? Bider isa. Hau prezioa izango litzateke. B zukuaren kasuan gauza bera. Litro bat 80 zentimo balio ditu, ezta? Kopuru hau zenbat balioko du? 0,8 bider Y-ko, bai? Ze gehiago esaten digu enuntziatuak? Nahasketaren prezioa, bai, guztira 85,50 euro balio dutela 120 litro hauek. Beraz, datu hauetatik atera dezakegu bigarren ekuazio bat. 0,5 isa gehi 0,8 Y-ko berdin 85,50. Sistema hau ebazteko, nahi dugun metodoa erabili dezakegu, kasu honetan ordezkatzen metodoa erabiliko dugu, eta ekuazio honetan isa bakanduko dugu, bai? Isa berdin 120 ken Y-koa. Orain, adierazpen hau, isaren ordez
jarriko dugu bigarren ekuazioan. 0,5 bider 120 y-a gehi 0,8 berdin 0,50, 0,5 bider 120 y-a 0,5 bider minus y-a plus bider minus minus 0,5 y-a 0,8 55,50. Ez ezagun guztiak ekuazioaren atal batean utziko ditugu, gai aske guztiak ekuazioaren beste atalera. Beraz, hemen 0,5 y-a gehi 0,50 minus 70. Hemen 0,3 y. Hemen, 25,50, bai? Y-koa bakantzen dugu orain. Eta honen balioa Y-koaren balioa badakigu, eta orain lehenengo adierazpen honetan ordezkatuko dugu Y-koa isaren balioa aurkitzeko, bai? Beraz, isa berdin 120 ken 85 isa berdin 35. Bai? Bai. Beraz, ekuazio sistema honen soluzioak isa 35 eta Y-koa 85 dira. Orain, enuntziatuaren arabera interpretatu behar ditugu, bai? Zer galdetzen ziguten? Zenbat litro nahazi behar diren, bai? Mota bakoitzetik. Beraz, erantzuna zein izango litzateke. A motako zukuaren 35 litro nahazi ditugula, eta B motako zukuaren 85 litro nahazi ditugula nahazketa hau lortzeko. Hau izan da guztia, gogoratu, web orrialdean eta YouTubeen jarraitu jakindun.